Turismoa egitea privilegio bat da, eta horrela tratatua izan behar da. Nik usteet, batzutan handiagoa dela hemendik ihes egiteko gogoa, beste leku hartan egotekoa baino. Zenmotatako egunerokotasuna dugu, etengabe desiatzen badegu gure bizitzatik kanpo egotea. Eta denok gara turistak hori gezur borobila da. Europako herrialdeak behiatzen baitugu, eta batez ere Europa hegoaldekoak. Gutxi gora bera, populazioaren 93%, eren bat, ez da gai, edo ez du aukerarik urtean astebete etxetik kanpo pasatzeko. Bueno, turismoaren negozioa eta jartzen zaien alfombra gorria oinarrituta dago turismoa beti ona da dioen dogma batean. Ez da askotan nabarmentzen, dela dirua okerren banatzen duen sektore ekonomikoetako bat. Hotelaren jabeak eta hoteleko zuzendariak dirua irabazi dezakete, baina langile gehienak gela garbitzen ari diren langile prekarioak izango dira. Auzi hau da auzi kolektibo bat, nik uste dela gizarte moduan egin behar dugun eztabaida orokor baten barruan, desazkunde turistikoaren aldeko apustu egin behar dugu, eta horren barruan proposatzen dudana da turistifikazioari mugak jartzea, bestelako turismo sektore bat birsortzea, baina baita ere bestelako opor eredu bat pentsatzea.